Bori, batzi hor naiz, edo hori bat hor naiz, eta hori eta dinat hor, ikus bat dik, eta hemen txau, be? Bori, azkenian maiatzean karrera egiteko intentzioa gaurako, eta beti ere, pixka egiteko ezagutzen gati gana. Egeko bat zegoelako ezagutzen, eta haberz espero dugun, edo egin bat hori ikuste gati. Oso ondo, bai ondo. Goi hartzan duen atoren eta laize pixka zegoen zakarra, baina bestela ondo. Ba urten hori, labak egiteko intentzio doka delako, urte hasi lan ikusi nuen, eta azkenean reto polita ditut zait, Euskarria jo egualdiari dizkuenta batia, labiri buruei, eta azkenia, ba hori, ez nekien zer egin, Luziak egiteko intentzioan ukarren, eta hau ikus ditut nahiko ondo edo txukun antzian distantzia llegatik. Espero? Bai. Lehen da biziko, bezala ondo pasa eta disfrutatu, tope, eta alde nomena bukatu. Beste ze, gabe. Oh, ondo eko sinun. Ondo, bai, azkerian hori, guagorren esaten zen uten gorbea izango zelakuan, bai, azkerian guzti txamurren agorbea izan duzala. Bai, hasi erako maldak eta bai bukaerakoa, bai, nero ondo, alare ondo bukatu behar eta hogeita bat orduan eritxe dintzen, eta nahiko desente. Nire burua oso ondik usin nuen, eta gustara, disfrutatuz. Ba, bai, bai tokia gati, bai zuen bat ikan, okaruz hasi joan bat ikan, nola prepatzen izaten dena, eta azkenia, mi gusta baiot, egiteko garrera bat dela, mi baiot esakon.